Aupa familia, etxean sekzioarekin Amena Barraneskutik Azkoitira etorri gara. Horrez esan nahi du? Azkoitin baldin badaude, Igorrekin gaudela. Igor Zubeldia, guazen. Hemen izen naiz betitik. Gaina hemen gauden leku honetan txikiten ordu asko pasau izan ditut. Nola 10 urte arte okerrez bano pelotan eta polin ibiltzen itzen. Asta arte eta ostegunetan hemen ordu asko pasauteko naiz. Eta gero, egun bat aiau zen futbolan aldeko aukeraketie inuna eta hoxe. I don't ask for your name, it's already carved in the air. Eta gero aparte, aurten gaina Realeko posterrin, nola askoti azaltzean, niretzate ohore handi bat, neure berrixe argazki hortan azaltzie, eta ondo borregoten posterra izango. Niretzako oso herri politia da, oso bertako sentitzen naiz, oso eroso bertako jendekin, eta hemen horretxeatik nagoen. Eta familiakin, kuadrillakin, eta... Plan asko hemen zeitzetxou, lagunekin erabat herri hontan, ume bat dauketela beste leku batutza mugitzea, parketa eta hola, baina geixen bat hemen. Ja, WhatsAppeko taldea, ez? Beste gurasokin. Hala, betiko kuadrille dauket hondi, eta beste lagun talde bat badaukeu, umiek dauzkeun taldi, eta beste plan batzuk iketeu. Tokatzea nahi ere? Tokatzea nahi, eta guztua gaina. It's already burning when you are near. Igor, Jorge Oteiza pilotalekuak zazpi frontoi, ezta? Bai, itxura aldetik igual ez du ematen frontoiek dienik, baina bai, hala die. Hemen lehen pelotan, entrenamentu eta partidu asko jokatuko naiz. Aipau dizuten bezala, penatan utzi berreukin nun, futbola aukera unulako, eta hoxe, asteburuka jau eta ezin ditulako bi kirolak uztartu, baina hemen ordu asko pasauteko. Eta karo, hemen ordu asko txikitan, geho futbola zenekan ez da pilota eta futbola, noiz izan zen erabaki hori hartzeko garaia iritsi danean, nola juntzan? Betu, anaitasunan nabilen, alebinetan, eta egun baten nire gurasu deiba jaso zeuden, Ibarko taldetik, nola Ermun torneo bat jokau nola esanez, eta gaina talde hartan kasualidadez Mikel Oiartza baltzeon, garai hartan ez duen ezautzen, baina bai hantxe zeon, eta ikustanez torneo nahi nun, torneo ondoren beste deiba jaso zeuden Realetik. Eta, ni betitik Realeko izen da eta Realetik dei hori jasota, posez betetan egon, eta horretxatik izan zen aukerak. Txapalde bat eutzita, eta, klaro, zu txikitan pilotan zinean, atzelaria, horrelaria, zen nahiago zenun? Aurretik ibiltzen itzen. Nauken kuadriako beste lagun bat atzetik ibiltzen zana, gero horrek beste bideo bat hartu zuen, saskibaloire, eta beste bikoteki bat eukin nun, eta ez ni betitik aurretik jolastu izan dut, eta guztua. Eta ezkerrakin ondo? Eskubiz hobeto. Bolei hobeto nauken ezkerrean txua baino. Baina moldatze ginen ezkerrakin. Karo, hain zuen agendakin taola, ez? Pilotek usteko zuzenean, komerik ez da? Noiz eukitze jo aukera juteko. Egiz esan, azken alde honetan ez nahiz asko jun, baina telebistatik asko guztia ezat eta jarraitze dugu. Eta taldein badaude baite pelota segitze ben. Zintzu dira horiek? Jon Patxeko, Unai Marrero, Luz Tondore bai, Mikel Oiartza alire gustatzezako, eta hortxe biltzea. Marrero, azpitikoa, berarekin, azpitikin, pikea baltzeon txikitan. Eta beti esan zen da askoitea azpeti, baina pike esan nik ez dauket ez etxarrik. Inontzako eta beti sasatzaldea, beti esatea txiste hori, baina ez oso ondo arreglatzea. Eta zure pilotari gogokoena zintzu dira? Esan igual gaur egungoak eta bai mitikoak? Lehenoko garaizen
punto-puntan ibiliziena Aimar, Irujo, ni pertsonalki Aimar gustatzen ziten. Eta gaur egun, zaipau dizutena, bere lagun oso da Jokin Altuna, eta behan jarraitzaile nahi zei. Eta ibilizate batean noiz dit? Oso gutxi, bazkai bat egin dugunin, bazkal aurretik Bazkaitan hobeto, ezta? Zerdi bizko bota eta apetitu egin dekun, parre batzu bota eta bazkaltzak guteko. Eta esan dezu leheno, aurrelaria zina da, gaur egun atzean ibiltzea futbolian, ez? Bai. Nola ematen da? Horre, betu, anaitasunan jokatzen nunin, aurreko postutan jokatzen nun. Bai, Aurreko postu, bai, eta gol asko sartzen ditun. Gehiberko torneo hortan, sartu ditun gol bat edo beste. Ego ja realean eman honi pauzu, gola gutxitxu intzien. Hala eta guztiz, esan laiket, zen kategorianetan sartu ditutela golak. Eta, lehen mailan asko ez, baina neure lau goltxo badauzket eta hortxe, igual lehenakin akordoko zea. Lehenengoakin? Bai. Bai? Bai, batzen naiz. Zeba. Justo, telebistan ikusi nulako, eta baita ere, partio bat geho, mikrofona jarri zizuen, ezta? Gaur horiek. Eta Twitterren bideo asko zebela. Horri biliko handi bueltaka entrevista hori. Baina benetan esango ja, bate lotzaik ez, ontsu bertan. Zertako? Oso ondo sentitzen hau, gaina arro, baldakik noiz sentuko nuken lotzia. Hemen gu izen, eta euskeraz ez banu jakin. Claro. Lotzali, kastola eta gero atai denboratan, saskibaloi, pelota, futbola, beti biltza egiten, da, bakoitzek behan gustoko kirola aukera zuen. Eta zu, beste kirolen bat, probatu aldezu? Ez, ni beti tenisa, saskibaloia. futbola o pelota, bai. Eta besteek? Gustau bai, bizikletan ibiltzea asko gustatzen zait, padelare asko gustatzen zait, incluso mendirea pasira batzuk ite eta asko gustatzen zait, baina ez gehien bat futbola eta pelota. Zu Joaquin bezala galetuzkeo, has jugado al tenis, en mi vida, Julio. Olaxe. Eta gehien bat, nik uste berdez du labait ez, egun osun futbolin pentsatzen baldin bat zaude, buruk lehertu ditegu eta... Zuk nola deskonektatzen zu ba? Ontxe aiauko gehan leku honta etorrite, hemen niretzako herriko leku favorito honetako bada. Eta hemen txez konektatzen, bai unbikin pasira etorrite, edo txakurrekin, edo oso leku politi da, eta honaz etortzen naiz. Mendia beti ez, abira. Lehen itxein dugu, ez? Ralleko lehenengo kontaktua nolakoa izan zen, baina nolakoa zian zuetaraino egiten zen dituzten bidaiak, eguneroko bidaiak, txikitan? Betu, zan berra auketa zerako lehenengo hilabetik, gogorra gintziztela, zatik ordu hartan eusken 11 urte. Eta lagaberdezu hemengo lagunek, taldie, ara iritsi eta jende ez ezagune, eta alde hortatik pixket adaptatze kosta intziten, eta gero viaje aldetik ez zan bat erresa, porque tasisek eukidetze genitun. Kastolatik erten eta bostetan ertetzen banua, bostak eta 10, bostak eta 4 tasis eukitzen nun. Zuetaino direkto? Ez, direkto ez. Jute ginen Azpeiti, Zestu, Zarautz, Horixo, Usurbil. Oin 35 minutu inguru niteten viaje, ordu eta 10 batzutan. Orduan, batzutan suerti eukin nun, zati, atxe libre hotezan, eta ikastolako lanak iteko eta aprobetxatzen nun denbora hori, eta atxekin juten itzen viaje hoxetan, niretzat denbora asko zan, zeratik bestela otaz izen inbernun, txai hau behandu eta geroin, eta alde hortatik suerti eukin nun banera atxe libre hotezalako, eta oso viajek entretenitu izetezin, zati, viaje hoxetan lagunek egitituzu eta guztua jute ginen. Eta taxian zinetenian, baltze hona da, pixkat karroia guazana, danetik hona. Izenik eman gabe, Danetik hona, bai. Bat baino geixo gaina, baina neuretza gorreko etxot izan.
anekdota asko, lagun asko bidian, eta 300 partidu, relakin. Zakit, bide gogorra izan aldan. Bueno, danetik ez da, orokorrin oso bide polite, ja esan dezun bezala, zenbaki onta aiatzien eretzat ohore bada, baina zenbakisekin baino oso ibilbidekin gatzen ez. Neure momentu txarrak eduki ditut, baina nik uste momentu txarrosetatik gaur egun naizena, Asko ikasi eta. Asko ikasi etela momentu txarro osetatik, baina orokorrin oso ibilbide ona tokauzat, eta hemendik aurreare holaxe segitzeun eta zenbaki hori aldatzeko bai nahi izan. Bira, eskatuko dizut hain, top 3 bat iteko, top 3 zure partidu gogokoena Realakin. Zein etortzean burura? Lehena debuteku, azkenin, lehen mailan jokatze horre, amets bat betetzezu, txikitetik daukezuna. Beste bat aukeratzeko kopako finala irabazi genuna, hor badauket. Arantza hori gure zalekin ospau ez izena ez, baina gure baizuekin, Pentsatzen, baina ez, seguruna etorkizun moz baten, Torriko dira. Dano juntoko gala ospatzeko, eta hirugarrena, Championseko lehenengo partidu, Lehen urtekoa. Bai, baita ere goi mailan zaudenin ahalik eta talde honenan kontra nahi duzu jokau, ahalik eta txapelketa honenetan parte hartu. Zorionez Realakin ligan, Kopan, Europa Ligen, Championsen jokatzeko aukera izan dut, eta hirugarrena Championseko hori aukerako nuke. 300 partidu da gero, ez dakit nik uste hau merezitako sorpresa badala, eta ekarri zugu beste pertsona bat. Zure Realeko historia hontan lagundu izun pertsona bat ekarri zugu, así que... Zein da, Bira, hor dakau. Benetan? Bixen, zabil hemen? Joder. Zaldigo, zemuz, ondo? Ondo, eta zu? Ongi etorri asko etxire. Eskerrik asko. Sorpresa jarra hartu diat. Eskerrik asko. Aspaldi, hasi zala gure ibilbidea, Hori da. Eskertute, lehenengo Realin nola ematezan baloi eta erakustatik, eta lehenengo taldea aiaunau, eta eskerrak emati tokatzen zitekiri. Bai, oso ondo, goza placer bat azkenien olako jendiakin eta beti lan iteko prest. Gustukoa daukotzun. Joder, eskerrik asko Bixen. Sorpresa jarra, bai etortzatik eta baite kamiseta hau ematatik. Jarra, zenbakia. Jarla iztea. Ona. Lau jarri bertzai. Badie batzuk, Badie batzuk, baina honena konturatzako aiau naizela ona, eta asko naizela disfrutatzen, ibilbidetaz. Gure artean daude 300 partidu bakarrik. Hor nago. Bixen, 11 urtekin iritsi izan Realea. Zenolako umia aurkitu zenuen? Umia bazan? Bai, umia. Oso isila, langilea, eta dana begiratzen zauen, oso atentu. Analizatzen. Analizatzen, eta isila, umila eta langilea. Hori esango nauke. Lehen aipau dizutena ez, niretzat ara jau eta dana zan diferente, jende ez ezagune. Hasieran kosta bintziten, neurire adaptatzie, mendik hartetzezu eta handana jende berrixe dago. Eta gero, konfiantzia hartzezu nine, dana ezberdine da, eta zuekin, baizu eta bai horrekin, oso eskertute ikasi nituen gauzetaz, bizi zenun esperientzia hartaz garai hartan, eta eskerrik asko. Eta erdilari bezala ezautu zenun, oain defentsa bezala, defentsa lanetan. Hoi nabaritzu zen txikitan ebai, kapazitatea dizekala, o erdilari bezala ikusten zenun zuk? Bere garaian, beha nahiko txikina zan. Eta, pixkate hasi zan, bestia baino berandutxu hau igual esango nauke. Posible da, bai. Eta perfila be etzan
defentsana, eta erdian ondo jokatzen zuen, baloia jokoa ulertzen zauen, eta bai, ondo moldatzen zen, erdixan ondo moldatzen zen. Baina, bueno, azkenian jokalari ona dana jokaten da edozein tokitan, ez? Orduan, atzian be, ulertzen bauzu jokua eta ulertzen, ezaugarri batzuk baldin badazkazu, azkenian erdixan eta atzian jokatuta, perfilen ezaugarri batzuk antzekoa dira, eta, bueno, ondo moldatzen dela, seguro. Eta zu falta motatzen duzu erdin jolastea? Onja ez. Zeratik, ja, 21 izen zen aldaketa hori, 2008 eta bueno, ja urte hauetan goitxu naiz zentral bezala jokatzen, eta ez dut bate falta motatzen, de hecho, bueno, entrena berko nuke erdixen jokatzeko, baina bai aldaketa hortan, neure burun egon ziren buelta batzu, funtzionoko nun, edo ez, baina, bueno, egunero entrenai ez, nila eroso sentitzen naiz, eta ikusi, hortako ere balixo etela. Oso azkarra zen, oso azkarra. Jokua eta ulertzeko, eta igual gorpuzkeran eta beste batzuk handixauak zazen, baina berak basak isen nun jauziko zen baloia, igual antizipau itzen zen, eta, bueno, esango nuke hori zela ezaugarri handixen. Bueno, Igor, eta hirugarren kapitaina izan da, Imanolen erabakia dakigunez. Ze izan da zuretzat, Imanol? Jo, dana, porque atenin urte asko die behakin entrenatzen, Sansen honitzen behakin. Oin 6 urte eta erdi hauetan bat ere elkarre ongea, eta gaur egun naizena eguneko egunin behati da. Beha eta behan estafatik, eta egiz esan, erabaki horrek pena asko eman zin, pertsonalki, zeratik nahi nun realin segitzie behak. Eta, baina, bueno, Guaini partida falta dira baiekin, berarekin? Bai, falta da, baina, jakikie urrengo denboraldi zen ez tala hongo, sentiarazteit, utxune hori ez, baina esatizut, eskartzeko hitzek bakarri behantzat. Eta beha ez da egongo, baina Sergio etorrikoa, etxeko beste entrenatzaile bat, inoiz ez teko intzidu behakin, baina Imanole golasea izan, ez ezagun bezala, eta ikusi ze ibilbide indun. Sergio kine, espero dugu, olako ibilbide antzeko bat ikie, gu geure partetik alik eta gexena launduko show, eta seguru dana ondo jongo gala. Eskerrik asko, Igor, plazer bat izan da zurekin hemen egotea, azkoitin eta, hemengo paraje ikustea. Jun horretik, beste sorpresa txiki bat dakau, eta, deiai eman eta disfrutatu, soinua jarriko dizut. Bideo eta guzti gaina? Bai, bideo eta guzti. Bueno, Igor, 300 partido jatzi ez gauze makala, baina beti izan izin dugu bezala, ibezalako plaza izan gutxian, eta, espero jo horrenbeste aiatzia. Animo! Emozioa imerde. Beti esatetena, niretza suerte handixe da Realeko lehenengo taldin jokatzie, baina suerte handixo da olako lagun talde bat eukitzie, badakit asko apreziatzen nabela, nik bai baixek, eta lagunetaz aparte, etxeko jendiez, emaztie, alaba beti hor daude lagune bezala ni apoiatzen, ni aguantatzen. Egun honetan eta txarretan, bai? Txarretan, futbol zarra gora eta bera, aita ama, nahi arrebak danak, eta nire partetik lanai eskertu, zuire bai, lan hau hartzatik eta lagune juntatzeatik, eta, plazer badala, holako jendien gure nukitzia. Eta jun horretik, aipatu ekipoko hainbat izen, honera etortzeko, eta beraien txokoa edo etxea erakusteko, Ez dakit pasein, hainbat gaina. Nahitu zenak, Elustondo eta Marrero, urrena zuen txandiek. Aritz, Unai, ongo beha. Eskerrik asko, Igor. Zuri, Mikel, nahizun arte. Guazen bazkaltzea, bai.